Mendebaldeko euskaran erruz erabiltzen da eta kausa adierazteko. Hori bai, lakok baino kausaltasun ahulagoa adierazten du. Mikel non da? Baldakizu olatz. Etxean geratu da, buruko mina zeukan eta. Nik ezin dut erosi, ez dauka dirurik eta. Nik ere ez, Anderren etxera joan behar dut eta. Atzo Realak galdu egin zuen, ezta? Bai. Ez Albertok ez Gabilondok ez zuten jokatu eta. Batzuetan, eta adierazitako kausa edo zergatia oso ahula izaten da. Kausazkoa baino gehiago azalpenezkoa izaten da. Sarritan, kontsekutibo kutsua izaten du. Goazen etxera, berandu da eta. Ireki leioak, usain txarra dago eta. Isildu egingo naiz, lanean hasi behar dut eta. Zenbaitetan, lako eta nahastu egiten dira. Gogoratu, etak lakok baino kausaltasun ahulagoa adierazten duela. Ireki leioak usain txarra dago eta. Eta ez, ireki leioak usain txarra dagoelako. Zergatik etorri zara hain berandu? Argazkiak jasotzera joan naizelako. Eta ez, argazkia jasotzera joan naiz eta. Eta erabiltzen ez den euskalkietan, ekialdekoetan batez ere, bere ordez, bait erabili ohi da gehienetan. Mikel non da, baldakizu olatz. Etxean geratu da, buruko mina baitzeukan. Nik ezin dut erosi, ez baita ukadirurik. Nik ere ez, Anderren etxera joan behar baitut. Atzo Errealak galdu egin zuen, ez da? Bai, ez Albertok ez Gabilondok ez baitzuten jokatu. Egitura horiek ere, lakok baino kausaltasun apalagoa adierazten duten perpausak eratzeko erabiltzen dira. Kaixo, Mikel? Eba. Eta zure erraketa? Ez duzu ekarri? Ez, apurtu egin zait. Eta apurtu zaidan ezkero, bota egin dut. Lastima. Zer egingo diogu ba? Joan zaite, zeu, olatzekin? Zer eginik ez duzun ezkero, erosketak egin ditzakezu? Ez dakit ba. Ez daukat gogo handirik. Gainera, dirurik ez daukadan ez. Dirurik izan ezkero, joango altzinateke? Dirurik izan ezkero, bai. Nik emango dizut, baita zerrenda bat ere. Bueno, berarte, Mikel. Bueno. Ez, apurtu egin zait. Eta apurtu zaidan ezkero, bota egin dut. Zer eginik ez duzun ezkero, erosketak egin ditzakezu. Nezkero eta nez, aditz laguntzaileari edo trinkoari erantzten zaizkio. Eta lako bezala, perpausaren amaieran jartzen dira. Gainerako osagaiek aurrera egiten dute. Dirurik izan ezkero joango altzinateke. Gainera, dirurik ez daukadan ez, ezingo dut erosketarik egin. Erne adiskideak, azken bi esaldi horiek ez dira kausazkoak. Lehenengoa, dirurik izan ezkero joango altzinateke, baldintzazkoa da. Eta bigarrena, dirurik ez daukadenez, ezingo dut erosketarik egin, moduzkoa. Argi ibili ez nahasteko,
Kausazkoek zergatik galderari erantzuten diote.